Kontratu partzial batekin ari zara eta dagokizun lanaldia baino handiagoa egiten duzu sarritan. Enplegua galtzeko duzun beldurra baliatzen ari da zure enpresa? Ez da ohikoena, baina oso zabaldua dago eta horregatik Espainiako gobernuak lanaldien erregistroa egiteko derrigortasuna jaso du lege batean. Kongresuko diputazio irankorrak laster onartzea espero da, eta maiatzaren 12an indarrean sartzea. Enpresa guztiek jaso beharko dute erregistro batean behar ginen lanaldien hasiera eta bukaera orduak. Derrigortasun horrek ordea letra txikia dauka. Eta zer dio letra txiki horrek? Ba, lanaldien erregistroa egiteko modua enpresak eta sindikatuek adostu behar dutela, baina akordiorik ez bada enpresaren esku geratuko dela nola egin. Eta horrek nabarmen txikituko du legearen eraginkortasuna lanaldien inguruan dagoen abusuarekin bukatzeko. Sindikatuek argi esan dute Pedro Sánchezen gobernuak asko urardotu duela erregistroaren legea eta parteko orduak pagatu gabe jarraituko dutela sektore askotan. Merkataritzan, ostalaritzan eta irakuntzan gertatzen dira lege urratze gehienak. Lanordu asko doain egiten dituzte langileek. Fitxatzeko modua adosten ez bada, enpresak horri batean langileen sinadurak biltzea besterik ez du izango legea betetzeko. Horri horretan agertzen diren ordutegiak egia izan ala ez. Xehetasun gehiago emango ditugu igandean kaleratuko dugun erreportaje batean.